Kidei, lagunoi eta etorri zareten guztioi, mila esker. Javier Saluturri Mentzaka. Mundu bat etorri da gaur, zure herriko plaza publiko honetara. Zeuk ekarri dituzu, Javi. Gaur, ekainaren 24an, Ietarron eguna hondian, Euskaldunon itsasoaren aurrean, eta zure aitzitze Hermogenes Mentzakak, behin aspaldian, Euskaldunon armarria margostu zuen, frontoi honetan, hemen gaude. Gaur hemen, berba libreak baino ez dira entzungo. Zuk egin dituzulako berbak hitzak libre. Salud. Zenditu, zaiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noiz baiter ditu, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Hitzarekin hasiko gara, zure lagun mina den, Miren Arangurenen gutuna dakarkigu Nagore Mujika laguna. Txalo bat berarentzat. Nagore zurea gaitzat. Beti aurrea joatera, ez da dukanak ongi oidaki, eukitzea zein den ona, bere premiak bete nahian, beti bizi da gizona. Gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, zaila gaitezen ikusten, ametxeroak baztertuz bertan, sasi zikinak behingo zerreta, bide hon bat aukeratzen. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea.